Jarra engio arantzazu, Ia bengoz, pelio saltzu aukera izaten da. Mundun ez denolako gizonik ehatzen. Ben etziona daite gualdi txarra ingo unik. Gugillo. Gaur bintzat eman jungo pelio nunzui jaso gabe. Ez hoxe. Kamara karri alden. Baineska modernu eskoa gaine. Flasha eta guzti gaine. Ai, neska! Nitsuko nahan! Arsi! Ultima teknologia izangoen, Ara? Oita kasualitatea. Hortzi azten, Celestina eta bere seme Iñasito. Bai, semia zorrilla baina alperra batea zaion. Ara baina arantzazun, fripola berjan. Ui, kaixo, majísima, zertzabiltzate hemen? Zestazu? Ia zerta etorri zaten? Aha, ama Virginia izemintzako biarraskatzea etorri ga. Bai, ama Virginia eskatu beharko jon, beste norgetzen emango ta. Zezazu? Ez, honi arra, ikeula neska. Ama, ekarri sonotonia, volumina ioko diot. Bakazu membrilua ba. Ba, ello zabala zehonga. Argazki xatalo alkarreaz. Inaxiton makiniaz behatu. Rakutzi. Gure intentzen jorrekin etorri geha ba, peiokin fotografi jateatzea. Baina kamera onakin, Oain ez da, Burdu eskatuta etorri geha. Oain temporadazka. Alperrikako biekin dezue. Baina itzein den Iñasitak. Sartu jon, kafe goletxe kamelu hauen, iexiltzean, hauaz, pea indagatze bazete. Zezaten da, Iñasito? Zerikasko. Ala ba, gu baguz, Erretratuk errebelatea erun birdolte. Adio, bai. Baina gerlitu nahan pelion erretratzeipe, Maikruz. Beste urten batien beharko inba. Kendo epaetik, txotxolo. Ai, ama! Nea metzitako pelio! Está posible! Bueno. Igual de harra, Bueno, taulako bi eguzkiakin ez da fallorik. Fraile sartu espazinean, pelio! Otro pello nos cantaría, otro pello nos cantaría. Bueno, ba, erretrato bat ateratzeko edo hola bai, baina hortik aurrera ez. Maikruz, hartzan temporizadoria! Jarri posizio! Oentzen atorra. Aldu! Hola zoa! Ondar gata! Pausa bat ezkerrita. Atzia pausa bat. Oserdik eskubita. Quieto. Acción. Corre! Ate ala! Ez egina. Ez dina flasik ikusa! Hori txapaz. Bateria bukatu zaion. Baina ba. Bazein goña bai. Pelio, itxoin hemen pisa! Guazen, Iñasit! Pello Zabalaren bedinkazioa izan eta gero lortuko ote dute Iñasito aurkitzea gure atxue.